Bueno, ni baserrian, handik gerra ondoren, gerra pasatu, Otxandion, bombardeoarekin, aita lana egiten zuen fundizioa, Omega zan izena, eta deuse eginda gelditu zen. Orduen nik entzunte dut, orduen lanaren bile desplazatu gerrak egin gehindu, eta orduen Durango alderdira, eta konkretuki nidaki alabintzet, ez daki beste fundizioen baten, baina ni beti ezagutu dut aita Fundación San Miguel Montoyan lanean, eta gu bizi ginen maila bizianien. Etxe handi bazegoen, eta han, ez da gite, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, beratzi famili bizi ginen etxe bakar baten, etxe handi baten. Iturri publikoa zegoen, eta han bizi ginen nik 19 urtea egin arte. Eta orduen, lehen hau, izurretan eskolatara joen eskuelas nazionales, ni zaharren anitzen, eta nik handik 3 urtera, nire bi aizpa, bikotxak jaio ziren, espetamila, eta gero kepa, handik 5 urtera olako bat, gero Mikel, gero Maripaz, eta nire anai txikiena amak aukiz zituen 48 urterekin, Goio. Hori ginen gu familian, fundizioan lana, eta soldata batekin, jente guzti hori ez.